Gure itxasoa zaindu behar dugu, zaborraz botatzen bere ur gainean. Hau ezin da onartu, ezin du jarraitu, azkenean itxasoa suntsituko dugu. Horrela ezin gara, oso ondo sentitu, arrainen beharra handia daukagu, hainbeste zaborra itxasoan dugu, plastikoz gorilak sortu ditugula. Horrela ezin gara, oso ondo sentitu, arrainen beharra handia daukagu, hainbeste zaborra itxasoan dugu, plastikoz gorilak sortu ditugula. Gaur egun kilogramo zabor botatzen dira itxasora segundu bakoitzeko. Hau murriztu behar da, bestela ondorio larriak egongo dira. Gure itxasoa galtzen ari gara eta horrekin gure osasuna kaltetzen. Gure pentsamolde aldatu behar dugu, eta orain da momentu hori. Gure itxasoa zaindu behar dugu, zaborraz botatzen bere ur gainean. Hau ezin da onartu, ezin du jarraitu, azkenean itxasoa suntsituko dugu. Horrela ezin gara, oso ondo sentitu, arrainen beharra handia daukagu, hainbeste zaborra itxasoan dugu, plastikoz gorilak sortu ditugula.